Bueno, egunon berriro, eguerdion guztioi, en fin, gaizki ulertze honen ondoren, bueno, oraindik ere gogoan ditut, orain dela urte terdi, gutxi gora bera, Barcina anderearen hitzak kargu hartze egunean, ezta? Enpleguaren legegintzaldia izango zen hau, hezkuntzaren legegintzaldia izango zen, eta neurri batean, egia da, inoiz baino enplegu gehiago galdu da, Barcinak kargu hartu zuenetik, 11%tik 17%, pasada langabezia tasa, beraz, enplegua bai, baina inoiz baino gehiago galtzeko. Hezkuntzako legegintzaldia, hezkuntzan inoizko murrizketarik latzenak ezagutu ditugu azkeneko 2 urteotan. Eta inoizko mobilizaziorik handienak, ez dakite Iribas jaunak lehen berezik ingelerazko programez ari zenean, aipatu du familiak pozarren daudela, familias encantadas, ez dakit, kaleran ikusi ditugun familia horiek guztiak ere egungo hezkuntza politikarekin horren pozik dauden. Erraza da, ezta, hitz potoloak botatzea, hutsean geratu arren, eta, hezkuntzan zentratuta, repaso bat egin du bai de Simon andereak, bai Rascón jaunak, baina, neuk ere, errepaso txiki bat egingo dut. Batetik gobernuak Madrildik etorritako neurriak nola aplikatu dituen, eta bestetik, gobernuak ere, Nafar gobernuak bere kabuz ezarri dituen neurriei dagokienez. Hezkuntza, inbertsioa dela, hori esanez, ahoa, betetzen zaigu denoi, baina hezkuntza inbertsioa izateko, hezkuntza publikoa indartzeaz, kalitateaz, berdintasunaz, ekitateaz hitz egiten denean, gero hori praktikan nola jartzen den ikusi behar da. Eta Iribasek esaten zion, de Simon andereari, errealitate ilun bat, errealitate tenebroso bat irudikatzen zuela. Aldiz niri iruditu zait kontseilari jaunak irudikatu duen errealitatea erabat arrosa kolorekoa dela, baina hemen ohituta gaude benetan. Ez ditut datuak errepikatuko, aurreko bozeramaleek eman dituzte, baina aurrekontu ez, zer esanik ez, neurri mingarriak izango dira, baina hor daude, ikastetxeak ekonomikoki daude itota, batzuk berogailuak ere pizteko finantziaziori gabe, hori bada errealitate iluna. Konponketak egiteko ere, ikastetxe batzuk zatika erortzen ari direnean, konponketa txikiak egiteko ere nekez dirua lortzeko. Ikastetxen masifikazioari, eta hor daukagu Biurdanaren afera, eskaerari erantzuteko neurririk hartu ez. Iruñeko iparraldean, instituto baten behar aspalditik datorren zerbait izan arren, parlamentu honetan horren alde gehiengo aterarren, gobernu honek oraindik ere ez du borondate politiko minimo bat erakutsi hori aurrera eramateko. Unibertsitate mailan, aipatu dira, tasen igoera, eta nupeko itotze ekonomikoa, azkeneko 2 urtetan 7% murrizketarekin. Eta ez da talde parlamentario honek dioena, baizik eta errektoreak berak dioena, bekak, hainbat ikerketa proiektu kolokan daudela, hoien viabilidadea kolokan dagoela. Eta hori, errektoreak berak esan du hemen egindako 2 agerralditan. Zer esan langileen baldintzaz, irakasleen baldintzez, guk ere zoriondu nahi ditugu hemendik. Zoriondu nahi ditugu, kontseilariak egin duen bezala, egiten duten lanarengatik. Ordu lektiboen igoera, eskubideak murriztea, formazioan, 150% murrizketa, dirudienez ingelesean izan ezik, ordezkapenak murriztea, soldaten murrizketak, funtzio publiko guztian bezala, eta bar. Enpleguan hartu dituzuen bai Madrildik datozen, eta bai zuek zeuek hartutako neurri horiek, enpleguan irakaskuntzan izan duten eragina. Zenbat 100 lanpostu galdu diren, zenbat kontratu gutxiago egin diren. Eta horren guztiaren ondorioz, ikastetxeen egoera, irakasleen lan baldintzen egoeraren ondorioz, ezin daukatu, ikaslei eskaintzen zaien arretan, okertze bat ere badagoela, gela asko
masifikatuago daudela, baliabideak murriztu egin direla, aniztasuna irakasleok anistasunaren trataerari egoki erantzuteko zailtasunak askoz ere handiagoak direla, irakaslerik gabe egunak ematen dituztela ikasleek, eta bar, eta bar. Eta hori, ikasle jasotzen duten arretaren kalitatearen kaltea da. Baina hause da, dagoena, eta nau harritzen, eta hemen ematen du bi mundu paralelotan bizi garela, eta ez naiz ni, baizik eta sindikatuak, edo sindikatu batzuk, Iribas jaunari ez izen bat jarri diotena, eta errepikatu egingo dut, beraien agerraldian esan zuten, mentiribas jauna, eta hori ez da nik jarri dizudan kalifikatiboa. Errealitate paraleloetan bizitzearen ondorio izango da. Eta egungo gogoran eta kontestu honetan eta jabukatzeko maigainean dugun gai nagusi bat hezkuntza alorrean Huerten erreforma da. Eta honetan ere konsensua eskatzen digu kontseilariak. Eta ausartzen da kontseilari hau esatera, ausartzen da konsensu hori, zuen konsensua, zuen postulatuetara hurbiltzen ez garenok, edo batzuk bereziki, hezkuntzaren kontra jotzen dugula. Nafarroa ondoratu nahi dugunez, Nafarroako hezkuntza sistema osoa ondoratu nahi dugula. Izan behar du, ausartu behar da hori esatera, ausartu behar da. Baina ez jauna, hori zuek zaudete hori egiteko bidean, zuek zeuek, eta ez gu, inolaz ere. Eta kalitatezko, hezkuntza publikoa lortzeko abia puntua, bazkenean bat eta bakarra da. Eta ez dira, ez hitzpotoloak, eta ez dira, kontseilari honek dituen jarrera oldarkorrak. Besterik gabe, baliabide esleipen egokia da. Hori da, hezkuntza, kalitatezko hezkuntza publiko batek merezi duena. Mila esker. Muchas gracias, señora Ruiz. Por parte del Grupo Parlamentario Nafarroa Bai tiene la palabra la señora Pérez. Egun on berriro ere, eta abiatuko naiz bidaia Ruiz andereak utzi duen tokitik. Errealitate